Aratusteak, aragia jateari usteak kristautasunarekin lotuta daude eta inauterien ondorengo garizuman aragia jateko debekuarekin dauka zerikusia. Hala ere, beste kristau ospakizun eta jai asko bezala inauteriak aintzinako paganismoan daude sustraiturik eta zeltiar kulturako elementuen eragina izan dezakete. Saturnalia erromatar jaiekin ere lotu izan dira. Saturnaletan normalean baimendu gabeko jokabideak onartzen ziren, klase sozialak aztu eta elkarrekin ospatuz. Jai horietan printzea ere izendatzen zen, egungo inauteri askotan dauden errege eta erreginen antzera. Inauteri jaien data mugikorra da, eta egun kristau liturgia egutegiko garizuma eta paskoa izaten ditu erreferente. Oroar, garizuma abiatzen den aurreko astean hasi, eta usterre egunaren bezper arte luzatzen dira, hau da, aste arte gizenera arte. Azpimarratu behar da, dena dela, aintzinaroan ilargi eta erdiko zikloetan banatzen zutela urtea, eta ziklo horietako bakoitzak 40 egun izaten zituela gutxi gora bera. Horrela, Eguberri eta Otsailaren bian ospatzen den Kandelaria egunaren artean 40 egun daude, eta horregatik hemengo inauteri ezagunenetarikoak, Zubieta eta Iturenekoak, urtarrileko azkeneko igandearen osteko lehen astelen eta asteartean ospatzen dira. Garizuma ere, 40 eguneko beste ziklo bat da. Euskal Herriko inauteri tradizionalak zaratarekin lurra esnatzeko deiarekin lotuta daudela uste da. Hau da, udaberriaren hasierarekin. Horrela, hirietako osagai nagusiak mozorroa, musika, dantza eta karrozak badira ere, inauteri tradizionalek ekintze esparru zabalagoa dute. Txantxak, zarata sortu, ura eta irina bota, usikaz eta makilez jo, etxezetxeko eskeak. Eta mozorroen helburua nortasuna guztiz ezkutatzea da, ekintzak anonimatuan utziz. Mozorro horiek urtez-urte errepikatzen dira eta askotan belaunaldiz belaunaldi pasatu Euskal Museoak gordetzen duen mozorro hau bezala. Inauteri edo aratusteetan beste jaien aldean umorea, parodia eta satira dira nagusi.